Espainiako 23 ditu, ostirala da, asteragoaz, eguna funtsezko urrak besterik. Maria Solana Hezkuntza Kontseilariak esan du murrizketetan atzera egiteko ez dagoela diru nahikorik. Hezkuntzako sindikatuek aurreko egunetan eginiko kritikei erantzun zen atzo Maria Solanak Nafarroako parlamentuan eginiko agerraldian. Pentsionistek kaleak hartu dituzte pentsio duinak exigitzeko eta ehuneko 0,8 igoera salatzeko. Altsasuko auzia terrorismo delitu ez dela aldarrikatu eta kasuaren berri emateko Nafarroari bira emanen diote. Amnesty Internationalek mundu mailan eginiko giza eskubideen txostenean Altsasuko gazteen auzia salatu du. Iruñeko udalak Erori monumentuari buruzko hausnarketa jardunaldiak antolatu ditu. Nafarroako gobernua lanean ari da emakume eta gizonen berdintasunerako foru legea prestatzen, udazkenerako prest izanen dela aurreikusi dute. Iruñako udalak 5,5 milioi euro bideratuko ditu, Iruñeko biztanle guztiek kirol jarduerak eta jarduera fisikoak egiteko aukera izan dezaten. Denda naiz programaren 3. edizioaren aurkezpena egin dute gaur goizean Kontestable jauregian. Albisteekin hasteko Maria Solana Hezkuntza Kontseilariak esan du murrizketetan atzera egiteko ez dagoela diru nahikorik. Hezkuntzako sindikatuek aurreko asteetan egindako kritikei erantzun zien atzo Maria Solanak Nafarroako parlamentuan egindako agerraldian. Sindikatuekin negoziazioa eten izana ukatu du. Murrizketen aurreko egoerara itzultzeko lanean ari direla esan du Maria Solana Hezkuntza Kontseilariak. Hezkuntzako sindikatuek aurreko egunetan eginiko kritikei erantzun zen atzo Nafarroako Hezkuntza Kontseilari Maria Solanak Nafarroako parlamentuko osoko bilkuran. Haren esanetan ez da egia departamentuak murrizketei aurre egiteko borondaterik ez duenik, baina aldaketa ez da egun batetik bestera etorriko. Itun programatikoaren 10. puntuak jasotzen dituen helburuetako batzuk betetzen hasiak direla azpimarratu zuen. Arazoa ekonomikoa dela nabarmendu zuen kontseilariak, hala murrizketen aurreko egoerara itzultzeko 15 milioi euro beharko lituzkeen hezkuntza departamentuak, baina aurtengo aurrekontuetan 1,6 milioiko dirusaia onartu zuen laukoak horretarako. Iragan astean hezkuntza itunaren negoziazioa alde bakarrez eten izana leporatu zioten sindikatuek departamentuari. Oso bestelako bertsioa eman zuen Solanak atzo, EH Bildu ahal dugu eta ezkerraren galderei erantzunez. Negoziazioa ez dela alde bakarrez geldiarazi nabarmendu zuen, hitzarmen proposamen bat egin zutela adierazi zuen, baina oraintxe ezin dituztela eskola lanorduak murriztu eta hortik heldu dela arazoa. Hortaz, ez dutela sinatuko bete ezin den akordiorik. Hain zuzen, hezkuntzako mahai sektorialeko sindikatuek agerraldia egin dute gaur eguerdian negoziazioaren etetzea hitz egiteko eta mobilizazioak iragartzeko. Pentsionistek kaleak hartu dituzte pentsio duinak exigitzeko eta ehuneko 0,8 igoera salatzeko. Pentsio duinak exigitu dituzte eta ehuneko 0,8 igoera barregarria dela salatu dute. Milaka herritar izan dira PPren egoitzaren parean protestan. Duin bizial izateko ez zaizkiela pentsioak iristen salatu dute hainbatek kalean. Urtearen hasieran Fatima Bañez ministroaren eskutitza jaso zuten pentsionistek. Euren pentsioek ehuneko 0,8 igoera izanen zutela jasotzen zuen oharrak eta haserre bizia sortu du horrek pentsionisten artean. Igoera barregarria dela salatu dute. Askok 0,80 euroko igoera izan dute pentsioetan. Iruñan, PPren egoitzaren parean amaitu zen atzoko manifestazioa. Alderdi Popularrak euren pentsioekin hartu duen jarrera salatu dute eta duintasuna aldarrikatu dute. Iruñan ez ezik Hego Euskal Herriko hiriburuetan ere egin dituzte protestak. Altsasuko auzia terrorismo delitua ez dela aldarrikatzeko eta kasuaren berri emateko Nafarroari bira emanen diote. Nafarroari bira emanen diote Altsasuko herritarrek ostatuko liskarrat medio terrorismo egotzi dieten gazteen auziaren berri emateko. Zubiri, Garralda, Otsagi, Irunberri eta Zangotza bisitatuko dituzte larunbat honetan, hau da bihar, lehenengo etapan. Helburua Altsasuko 8 gazteak, beren familiak eta herria bera pairatzen ari diren justizia eza salatzea da. Hala,
Herri bakoitzean bertako herritarrek elkartek eta animazio taldek jasoko dituzte. Zabala izanen da informazio bira eta ahalik eta herri gehienetara jotzen ahaleginduko dira. Kasuaren proportzionaltasunez salatu izan dute behin eta berriz, demokrazia batean bermatua egon beharko lirateken eskubideak eta printzipioak urratuak izan dira. Errugabertasun printzipioa, legearen proportzionalitatea eta erabilpen ez estentsiboa, defentsarako eta askatasunerako eskubideak eta abar salatuko dute. Hitzordu gehiago prest dituzte dagoeneko, martxoaren 3an Lizarraldea, Baldizarbe eta Tafaialdea bisitatuko dituzte, 10ean Leitzaldea, Baztan, Bortziriak eta Nafarroa bera, 17an bizikleta martxa izanen da Iruñerrean, eta azkenik martxoaren 24an Tuteran eta Herriberan. Eta Altsasuko auzia ari garela Amnesty Internationalek mundu mailan eginiko giza eskubideen txostenean Altsasuko gazteen kasua salatu du. Hala, Altsasuko gertaeren ondorioz, 2016ko urrian atxilotutako 7 lagunetik 3 orain behin-behinean espetxeratuta segitzen dutela dio txostenak eta botere judizialak legedia antiterrorista modu desproportzionatuan ezartzen jarraitzen duela ondorioztatu du. Espainiako estatuari dagokion atalean segurtasun indarren gehiegikeriekin informatzeko eta biltzeko askatasuna urratzearekin edo tortura salaketa eta estradizioekin zerikusia duten kasuak salatu ditu nazioarteko erakundeak. Espainiak egindako eskubide urraketen zati handi bat Kataluniako erreferenduma eta independentzia prozesuak ekarretako jazarpenari lotuta daude. Besteak beste, biltzeko eta informatzeko eskubideak urratu direla dio nazioarteko erakundeak eta espresuki aipatzen du Ana Gabrielek Gasteizen 2017ko urriaren 18an emandako hitzaldia debekatu izana. Tortura eta tratu txarren inguruko atala ere badakar Amnesty Internationalek. Bertan, Nekane Etxaparteginen estradizio eskaeraren kasua aipatu du. Erakundeak nabarmendu du Nazio Batuen erakundeko errelatoreak eskaerari uko egitea gomendatu ziola Suitzari. Asteasuarrak 1989an atxilotua izan zenean inkomunikazio egoeran egon zen 5 egunetan torturak eta tratu txarrak salatu zituela dio txostenak, baina Espainiak ez zuela hori ikertu. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Iruñako udalak erorien monumentuari buruzko hausnarketa jardunaldiak antolatu ditu. Iruñak martxoan egingo ditu erorien monumentuaren eraikineko guneari eta inguruneari buruzko hausnarketa jardunaldiak. Martxoaren 10ean elkar hartuta hausnartzeko jardunaldia izango da. Nazioko eta nazioarteko hainbat arloko adituak etorriko dira hirira, haien gogoetak Iruñerriko herritarrekin partekatu ditzaten. Jardunaldia baino lehen sormen artistikoko zenbait lan gauzatuko dira eraikinan bertan, ardatz hartuta tokiko 10 artistak duten ikuspegi pertsonal eta kolektiboa guneari, inguruneari eta esanaiaren buruz, beti ere memoria historikoa abia puntu hartuta. Hiri bizigarriko eta etxe bizitzako zinegotzi ordezkari Josia Baurreak aurkeztu ditu ekimen horiek, baita udalak antolatutako bisitak idatuak ere. Kaidozen gain sortuko dugun konkurtso arkitektonikoaren aurre gogoeta publiko bat. Eta zertan datza gogoetaka hori, eta noiz egingo dugun, eta ze helburuak, eta hori dana. Esaten dugun bezala, honekin lagundu nahi dugu, hiri honetan, eztabaida sakon, garbia eta eraikitzaile bat sortzera, eta hortarako izanen dugu hainbat elementu lagungarri. Behar bada elementurik importantena izanen da jardunaldi bat non 6 pertsona bakoitzak bere alor profesionalean adituak, ezagunak, eta bere gogoeta pertsonalak aurkeztuko dizkigute. Eta horren inguruan hainbeste kontu. Jardunaldi nagusia martxoaren 10ean izango da larunbatarekin. Udalak parte hartuko duten aditu guztiei eskatu die gogoeta egin dezatela gunearen eta horren hiri ingurunearen gainean,
Bai eta memoria historikoaren arloan erreferente gisa eraikinak duen garrantziari buruz ere, jardunaldiak erakusketa eta hausnarketa horiek izango ditu ardatz. Iruñeko alkate Joseba Sironek harrera egingo die hizlari guztiei martxoaren 9 ostiralarekin, arratsaldeko 6 eta haiekin batera bisita egingo dute erorien monumentura. Gure asmoa da, hor dagoen simbolo negatibo bat, ezezkorra eta islatzen gaituela nolabait lehengo garaietara, hain zuzen ere, hortan landu, hortan pentsatu, hortan eraikin, nolabait geroari begirako simbologi berri bat sortzea. Nolabait, geroari begirako hiri batekin edo hiriarekin bat egingo duen simbologi bat, baina ez edozein simbologia, nahi dugu simbologia zabaltzea eraikinean edo eraikin gabe, baina esparru osoan eta gainera hor eraikin barruan edo hortan emango den jarduera edo dena dela, Nafarroako gobernua bertzale lanean ari da emakume eta gizonen berdintasunerako legea prestatzen. Hurrengo udazkenerako prest izanen dela aurreikusi dute. Gobernua lanean ari da foru legea integrala eta transbertsala izan dadin. Departamentu guztietan neurriak eta baliabideak izan daitezen egitasmo oso bat prestatzen ari direla azaldu du Manu Ayerdi presidente ordeak. Udazkenerako prest izanen dela aurreikusi du. Martxoaren 8 begira ere jarri dira parlamentuan, emakumeen nazioarteko egunari begira hain zuzen ere. Berdintasun legeaz galdetu dio alduguko Teresa Ezek garapen ekonomikorako presidente ordeari. Gobernua lanean ari da emakumeen eta gizonen berdintasunerako foru lege bat osatzen. Perspektiba integratzaile batetik ari dira gaia jorratzen Manu Ayerdiren esanetan. Departamentuetan eragin zuzena izanen duten neurriak hartzeko lan egiten ari dira eta genero arrakalari aurre egiteko baliabideak zeintzuk izan daitezen zehazten ere bai. Eta Iruñako udalak 5,5 milioi euro bideratuko ditu Iruñako biztanle guztiek kirol jarduerak eta jarduera fisikoak egiteko aukera izan dezaten. Iruñeko udalak 5,5 milioi euro bideratuko ditu 2018an Iruñeko biztanle guztiek aukera izan dezaten kirol jarduerak eta jarduera fisikoak egiteko. Aisialdian garrantzia duen elementu gisa sustatu nahi da ariketa fisikoa egitearen ohitura, ongizate soziala eta psikikoa lortzeko bide ona delako. Hala azaldu dute prentsaurrekoan komunitate garapeneko zinegotzi ordezkari Ester Kremaesek eta kiroleko udal teknikari Ernesto Goñik. Ia 5,5 milioi euro horietatik 3.733.000 kirol instalazioetako inbertsioak kudeatzeko erabiliko dira eta 1.706.000 jarduerak sustatzeko. Bestalde, kirol unitateak aurreikusitakoaren arabera 7.000 euroko diru sarrerak lortuko dira udal ordenantza fiskaletan ezarritako prezio publikoen ordainketekin. Udalaren kirol ekintza planak barne hartzen ditu biztanle sektore desberdinei zuzendutako kirol programak, non 2.850 baten lagunek hartzen duten parte. Eta gaur goizean Denda Naiz programaren 3. edizioaren aurkezpena egin dute Kondestable jauregian. Iruñak nahi zaitu, abiatu zure saltokia Denda Naiz programaren bitartez. Hori da Iruñako udalaren eta zeinen mezua programaren 3. ediziorako xede duena hirian negozio berriak abiatzea. Ekimenak zenbait berritasun ditu aurten. Parte hartuko duten proiektuen kopurua 8tik 20 igo da eta 3 sarri aurre ikusi dira. 5.000, 3.000 eta 2.000 eurokoak programan parte hartzen duten 3 ekintzailerik onenendako negozio berria martxan jartzeko lagungarri izango dena. Tokiko ekonomia jasangarriko zinegotzi ordezkari Patricia Peralesek, zeineko kontseilari ordezkari Pilar Irigoyenek, Nafarroako Rural Kutxako ekintzaile lerroko arduradun Gonzalo Sotok eta zeineko enpresak sortzeko alorraren arduradun Pilar Etxeak goizeko prentsaurrekoan aurkeztu dute Denda Naiz programa. Gaur abiatzen da parte hartzeko izena emateko epea. Denda Naiz programa merkataritza arloan negozio ideia bat eduki eta Iruñan gauzatu nahi duten ekintzaileei zuzenduta dago. 3. edizio honetan 20 proiekturen bila dabiltza. Hautatutako proiektuei berariazko programa bat eskainiko zaie, zeinek emana 3 hilabetez apiriletik ekainera
Non behar diren baliabideak eta tresnak eskuragarri jarriko baitzaizkie. Denda naiz programan hautagaitza aurkezteko formulario bat bete behar da irubebikoitza.pamplena.es eta irubebikoitza.zein.es webguneetan eskuragarri dagoena martxoaren 21 eguerdiko ordu batak baino lehen. Behin hautagaitzak jasota, programan parte hartuko duten proiektuak hautatuko dira. Webgunean kontsultatu datezke programaren oinarriak eta garapena. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Zerua tarteka lainotxoa agertuko da, hodei gutxirekin geratzeko joerarekin, haizea ahul eta aldakor ibiliko da, arratsaldean ipar-ipar ekialdekoan nagusituko da tarte biziekin. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez, izotz txiki handia egingo du. Larun batean goiz lanbroa, zerua laino gutxikin egongo da, haizea ahul eta aldakor ibiliko da, arratsalean ipar ekialdekoan nagusi izanik tarte biziekin. Temperaturan minimoetan aldaketarik edo gutxi jaitsiko dira, ez, eta maksimoa gutxi edo nahiko igoko dira.